Zure hiria egunez egun, Iruñeko udalaren informazio zerbitzua. Ostiralean proposamen bikoitza liburutegi publikoetan arratsaldeko 7:00 Antonia Lazkozek Dolor Gozo de la Rosa liburua aurkeztuko du San Francisco liburutegian eta Txandreakoan magia ikuskizuna eskainiko du Samuel Arribasek. Bi emankizunetara sarrera librea da. Karlismoaren Lagunen Fundazioa eta Karlismoaren Museoak antolatuta, frankismoa eta karlismoari buruz hitzaldia ostiralean Kondestableko Zibilboxen. Arratsaldeko 7:30 izanen da, gonbidapen sarrerak debalde dira eta ordu bat lehenagotik banatuko dira. Nafarroko Abesbatza Federazioko Abesbatza Lirikoak kontzertua emanen du Iturrama Zibilboxen ostiralean arratsaldeko 7:30. Sarrera librea. Arratsaldeko 7:30 aurrera gonbidapen sarrera banatuko dira. Sarasate musikagilearen kontzertuak eta kartelen gainean euskerazko tailerra antolatu da, larunbat goizerako Zibilbox sareak. 5 eta 10 urte bitarteko umentzako da. Goizeko 11:00 ordu batetara izanen da Kondestable Zibilboxen. Parte hartzea debaldeta. Parte hartzeko izena eman daiteke Zibilbox sareko edozein zentroetan. Informazio gehiago 010 telefonoan edo webikoitza pamplona.es helbidean. Iruñeko udala.